Bueno, jarraik izan dugu, 37 garren ariketarekin. Berriro 35 garren horri aldeko 37 garren ariketa, anaiari burukoa, laugarren DBH. Berriro ditu hemen, zatiki algebraikoen arteko batuketak eta kenketak. Gogoratu horretarako, izenatzaile komuna egin behar dugu. Izenatzaile komuna egiteko, izenatzaile guztiak deskomposatu behar dira. Kasu honetan, ez dakit merezi duen ipintzea aparte zer, ze x-ken bat eta x bat badau deskomposatuta, eta x-karratuken bat gertatzen da bien biderkaketa da. Bere deskomposaketa da x-ken bat bider x gehi bat. Beraz, mt izango da hauxe. Bai? Orduan, jongo gara ipintzen x gehi bat bider x-ken bat gehi x gehi bat bider x-ken bat ken x gehi bat bider x-ken bat. Vale? Orain, zenbakitzentan jongo gara betetzen. X-ken bat euki dugu. X-ken bat euki dugu. Gehitu dugu x gehi bat. Beraz, goikua bider x gehi baten behar dugu. X gehi bat daukagunez, berbi. Bigarrenean, x gehi bat izan dugu. Hemen. X-ken bat gehitu dugunez, iru bider x-ken bat egin behar dugu. Eta beste honetan, biak egon direnez bidertzen, x-ken bi. Vale? Orain, dana, baten, x gehi bat, bider x-ken bat. X gehi bat berbi, x karratu, gehi bat, gehi bi x. Bideko gora bereziaren formula. Gehi, iru bider x, iru x. Eta iru bider minus bat, ken iru. Eta ken, edo parentesi ipini, edo, aldugunean da, idatzi ken x gehi bi. Orduan, geratzen da. X karratuak, zenbat x karratu? Bakarra, x karratu. Xak, bi x gehi iru x bost x, ken x lau x. Eta, bat, ken iru minus bi, gehi bi, 0. Zati, x gehi bat, bider x ken bat. Orain, ea simplifikatu leken edo ez. Bueno, argi dago, goian, ez da zer kortatzen deskomposatzia, x bider x gehi lau dauenez, eta x ken bat eta x ken bateaz ezin da simplifikatu. Beraz, honekin amaitzen dugu ariketa. Beren kasuan, berri daukagu, batuketa kenketa bat, orduan izenatzaile komuna egin behar dugu. Lehenengo izenatzailean agertzen den polinomio x karratuken bi x gehi bat, printzipioz, kontuatu bako zineten danok, hori bidekaura berezi bat dala. Dala x ken bat per bi. Vale? Oso importante da. Honek, laguntzen da asko, konturatzen bazara horretaz, asko zarinago egiten dira ariketak. Hemen egin behar duzu, bigarren mailako ekuazioaren formula aplikatu, soluzioak atara eta soluzio bakarra denez, hasiko zede pentsaten koinu eta bakarra danean, zer egin behar dugu? X-ken bat eta bakarrik, orduan, gogoratu soluzio bakarra moten duanean, bidekora berezia da beti, eta da X-ken monden duen soluzioa berbi. Denaren konturatzen bazari harinago, eta orduan, ikusita X-ken bat berbi dala, lehenengo izendatzailean dagoena, eta besteetan X-ken bat eta bat agertzen denez, izendatzaile komuna, X-ken bat berbi izango da. Lehenengo zatikian, ez dugunez ezer aldatu, bardin, bigarrenean, bi x gehiru bidertu behar dugu, bider x-ken bat, x-ken bat euki dugu, eta x-ken bat berbi ipini dugunez, hori, eta bestean, x gehiru bider x-ken bat berbi egin behar dugu. Orain, lehenengoa x, bigarrenen biderkaketa, bi x bider x, bi x karratu, bi x bider minus bat, ken bi x,
iru bider x gehi iru x eta iru bider minus bat minus iru. Ken, eta hemen berbi egin behar dugunez, ken iru bider x karratu ken bi x gehi bat. Vale? Orain, jungo gara elkartzen x karratu ken iru x karratu minus x karratu. Xak ditugu bat, ken bi minus bat, gehi iru bi, eta ken minus bi eta gehi bi lau. Eta gero zenbakiak minus iru, ken iru. Bueno, a ver. Xak uste txartu egin ditugula, vale? Ze ahaztu jat minus iruaz bidertze, esatea bidertu da dugula. Orain, a ver, x karratuak bai. Ez? Bi x karratu ken iru x karratu minus x karratu. Xak, x ken bi x minus x gehi iru x gehi bi x eta gehi 6x da, gehi sortzi x. Eta zenbakiak dira minus iru eta minus iru minus 6. Zati x ken bat berbi. Orain galdera da, minus x karratu gehi sortzi x ken 6 alda zatitu zati x ken bat, simplifikatu alda x ken bateaz. Bueno, nahi baduzu konprobatu, Ruffini aplikatzen dugu, hemen txikitan, minus bat sortzi eta minus 6, bat ipintzen dugu, minus bat, zazpi, bat. Ez da zehatzen zemoten, ezin da simplifikatu. Vale? Eta zeren kasuan, ea sartzen zen hemen, eta hori izango zen txoio bat. A ber, kopiakot eta gero jarretuko dugu. Honetan berriro daukagu hiru zatiki eta izendatzeetan agertzen direnak nahiko errez deskonporatzen dira, ze x karratu ken bederatzi da beste bien biderkak eta ez x ken iru bider x gehi iru. Beraz, izentzele komuna x ken iru bider x gehi iru. Ken x ken iru bider x gehi iru. Ken x ken iru bider x gehi iru. Minus hauek izango dira problematikoak. Edo aldire izan problematikoak. Zirazki gehia bagara abiak eta ez dugu izango arazorik. Orain, izendateetan ipini behar duguna, juten gara aztertzen. X karratuken bederatzi, hemen dagoena denez, goikua ez dugu modifikatzen. Bestean, x ken iru egon da, x gehi iru ipini dugunez, x gehi bat bider x gehi iru. Eta bigarrenean, x gehi iru egon da, beraz, x ken iruaz bidertu behar dugu. Orain, ni gara egiten bidergaketak. Eta ipiniko dugu, zatiki bakar batean. Bi x ken iru lehenengoan, ondo, ken parentesia. X bider x, x karratu, x bider x, iru x, bat bider x, gehi x, eta bat bider iru, gehi iru. Ken, eta berriro, parentesia. X bider x, x karratu, x bider minus iru x, bi bider x, gehi bi x, eta bi bider minus iru, minus 6. Eta orain, hasiko gara batzen, zenbat x karratu? Minus x karratu hemen, eta minus x karratu hemen, minus bi x karratu. Xak, bi, ken amengo lau, bi ken lau, minus bi, eta amengo minus bat, gehi bat. Vale? Minus bi gehi bat, minus x. Errepikatuko, bi, ken iru minus bat, ken bat minus bi, gehi iru bat, eta ken bi minus bat, minus x. Eta zenbakiak, iru, ken iru minus 6, eta gehi 6, 0.
Holan geratzen da, zati x keniru bider x gehiru. Kasu honetan, goiko zenbakitzailean minus x aldu batara, eta 2x gehi bat geratzen da, zati x keniru bider x gehiru. Horain ikusten dugu ezin dela deskomposatu, ezin dela simplifikatu gehiago, beraz holanik. Posible izango zen aurreko pausuan ere esatea ezin dela simplifikatu eta listo. Venga.